Arratsaldeon, ongi etorri proiektatu guztiei, eta eskerrik asko berta hartzeagatik. Gaurkoa Euskara eta burujabetza elkarrelikatu zikloaren edo bigarren hitzaldia izango dugu. Aurreko ostegunean burujabetzaren aldeko eragiletako kideak izan genituen, gaurkoan Euskalgintzako laukide izango ditugu. Eta, ekimen hau Txillardegi Udalliburutegia herri ekimenaren babesarekin antolatu dugu, Euskararen Euskarazetik. Eta helburua da, Euskara eta burujabetzaren arteko borrokak edo bi borrokak elkarren artean harremanetan jartzea. Eta, batak besteari egin diezaieken ekarpenak eta horren inguruan gauzna hartzea. Eta, hau abiatu duzten edo martxan jarri dugu Txillardegiren esaldi ezagunetik edo hortik abiatuta, estatu batekin agian Euskara salbatuko da, Euskara ez da salbatuko, gabe ez ziurretzen. Eta, esan bezala gaur Euskalgintzako lau eragile ditugu eta landerri emango dio titzak, así que nahi duzen. Eta nik legotez, Fitori, Txillardegi udal... Bai, gure gauza bera, Txillardegi Udalliburutegien esker antolatzaile Euskalaren Euskarazunei, bertaratutako eta izai guk aldarrikatzen dugu Txillardegien irudia, gure irudiz behar den bezala zabalduz baita eta nahita baztertuta izan delako. Eta agian izan da, hain zuzen, ikuspegi globala izan zurako lingüistikatik alegia. Hizkuntzalaritzan beti planteatzen dira bi ardatz, hizkuntzaren korpusa edo hizkuntzaren estatusa. Eta hizkuntzalari batzuk, hizkuntzaren korpusatik ibiltzen dira. Txillardegi bitan izan. Ez dut zistea egingo bietan jarraitu. Bitan izan. Alde batetik esan beharra dago fonetikan, fonologian, dialektologian, baita ere gramatikan, funtsezkoa izan zen bere gramatika, euskara batua zabaldua izateko oraindik euskaltzaindiak bere arauak plazaratu ez zituenean. Eta bide batez, ezagutuzun oso ondo, bertatik egoera diglosikoak. Belgika, Unibertsitatean KZG-ekin, eta Suomin edo Finlandian, Suomin eta Samien artean, Timo Rijorekin. Orduan, euskaltzaindiarekin normaltzaindia sartu zuen Txillardedik. Beraz, bidea eman zigun gaur horretaz hitz egin ari. Entzutetan. Arratsaldeon guztioi eta eskerrik asko tortzeagatik, aste arte arratsalde honetan. Esan danez euskara eta burujabetza, azken batean eskuz esku lotuta dauden bi kontzeptu dira. Herri eta hizkuntza, batzuk bereizita planteatu nahi badute ere, herri honetan gaztelaniaren hizkuntza dela, edo frantsesa edo horrelako ideien atzean argi dago hemen lotuta dagoela herri eta hizkuntza leku guztietan bezala. Eta bestela begiratu tagoa parkatzeakoan edo zen webunetan edo aplikazioetan hizkuntza aukeratu behar danean ikurra zein da, ikurra da ikurrina, eta da banderitak. Eta gu badakagu gure ikurra dela gure herri honen ikurra, beraz. Lotura ekidin ezina da eta bi borrokak lotuta daude. Burujabetza zitzei egiterakoan eta pixka bat eskuinguru puntu bat ematearen euskeraz bizitzen jarraitu nahi duen gizarte multzoa, hemen Euskal Herrian politikoki leheno emeretzi garen ende amaier arte edo nagusiki karlista bat zen, gaur egun nagusiki abertzalea da. Eta leheno igual egongo ziren euskaltzaleak ditzirenak abertzaleak, baina gaur egun ja ez da halakorik existitzen, eta euskaltzaleen munduan ez dago abertzale ez denik.
nola bat izateko. Eta aldi berean ere jatorri erdaldunak zirenak, eta Euskal Herrira etorri zirenak, eta hemen euskaldundu direnak, eta bere seme-alabei euskara transmititu direnak, estadistikek erakusten dute abertzaleak direna. Eta beraz, egon detezke salguzpenak, euskara ikasi dutenak aztergerak pasatzeko, eta ez baina horiek ez ditut euskaltzaletzat. Osea, euskara ikasi dutenak modu instrumental batean, ez dutenak interesik euskaraz bizitzeko, ez ditut uste euskaltzalen multzoan daudenik. Orduan, ingurua pixka kokatzeko, gaina justo azken asteetan ateratzen ari dira datu soziolinguistiko pila bat, eta datu asko pixka naziak, ulertzen dut hemen gaudenok, datagula kezka puntu bat hizkuntzaren egoeragatik, herri honen egoeragatik, mango dut datu bat, eta ez dut dateako inkesta soziolinguistikotik, bezik eta nazio sentimenduaz galdetzerakoan, 87an EAN soilik euskaldunak zirela, esaten zuen 123ak, eta gaur egun esaten du 121ak, soilik euskaldunak, ez? Osea, ikusten da gainbehera bat. Eta beraz ulertzen dut, badela zapalkuntza etengabeko bat, burujabetza faltarekin erabat lotuta dagona, ez diguna guztien buruan txatzen, gure hizkuntzan egun bezala bizitzen, eta datu asko erakusten dutela azken aldian inpas baten, atzerakada nolabait, bagoazela ja denbora asko borrokan, korrontearen aurka, askotan ikatuta, askotan sentitzen egula igeria okerra dela, eta horrela gabentzala, eta horregatik hemen elkartu gara, eta gaubetza ingo dugu, euskal gintzatik, nola elikatu dezakegun burujabetzaren aldeko borroka, mugimendua, alderantziz, zehonorak jarriko dizkioken horrek euskararen aldeko mugimenduari, eta beraz, bakoitzari eskatuko dizuet, hemen duan aurkezpenak ingo ditut, ez ditugu guen aurkezpenak, eta nire aldotikan hasita dakagu Euskal Herrian euskarazetik gintza gurutxaga, bere ondoan udalerri euskaldunen mankomunitatetik Miren Segurora, bere ondoan kontseilutik Idur Eskizabel, eta azkena Gazte Euskaltzalen saretik Javi Arriaga. Beraz, pixka bat azteko galetuko dizuet, zagotzen ditugu eragilea, uste. Pixkat kokatzeko zertan naizate edo nola, zuen eragilea nola zaudete gaur egun. Zure garen Vale. Bueno, Landerrek esan bezala, Hitza Gurutxaga naiz, EH-ko kidea. EH duela 44 urte sortu zen, eraude euskaltzale bada, euskara euskaldunak eta Euskal Herria ardatz dituena. Eta ordutik Euskal Herria bere euskalduntzeko prozesu horretan lanean dabilena, eta gaur egun ere horretan gabiltza. Ni Miren naiz, Udalerri Euskaldunen mankomunitateko koordinatzaile gaur egun. Udalerri Euskaldunen mankomunitatea da Hego Euskal Herriko Udalerri Euskaldunek biltzeitun eragile politiko bat, eta nolabait duk izate dugu bi funtzio dazkeula. Mankomunitate izaera horrek bai emategu gure udalai edo emako kide dien udaloiei politika aurrerako ekiteko zerbitzu bat eman beharra, hau da, egoera soziolinguistiko jakin hortako udalantzako egokienak dien egitasmoek lantzeitu hor, baina era berian politika aurrerako horiek inda eragile izan nahi dugu Euskal Herri Euskaldun bat lortu ahal izateko. Eta gure ustez, ite dugu politika horren bidez, aigea lortzen nolabait motore papel hori, hain euskaldunek ez dien udalerrieke, euskerin aldeko borroka horta gehitu daitezen. Motxi. Bueno, bi momentu gontan, eta nahiko hasi berri kontseiluko idazkari nagusia, Euskal Gintzaren kontseiluko idazkari nagusia. 25 urte bete ditu oraintxe, eta Euskalgintzaren kontseilua sortu zen, hain zuzen ere, askotarikoa den bai sektorialki eta baita ikuspegien aldetik ere Euskalgintza horren bateragune gisa, ezta? Eta helburu batekin Euskararen biziberritzea egiaz gauzatuko duten hizkuntz politiken arloan eragiteko helburuarekin. Diodan bezala, gure bazkideak askotarikoak dira, adibide bat jartzearen, eta oraintxe autonomia erkidegoan hezkuntza legearen eztabaida segituan datorkigu, eta puri-purian dagoen gaia izan da,
ikastoren elkartea, publikoko gurasoen elkartea eta Kristau Eskola gure bazkide ditugu. Nolabait, erabat polarizatuta dauden hiru eragile. Gure ahalegina da hizkuntzaren aldagai horretan behintzat, ardatz horretan behintzat, bateratze bati eustea. Baina, badaukagu beti komplikazio erantsi bat askotarikotasun horrek ematen diguna, ezta? Bueno, gaztuzkaltzaleak, orain ez da hain zaharra, dela urte bat apenas sortzen da, eta kezka batengatik dator, bera euskararen borroka galtzen ari dela, gazteengan. Eta bakarren helburua da, justu izena izaten duena, gaztuzkaltzaleak saretzea, eta aurrera batea ekimen ezberdinak gazte perspektibatik. Euskararen borroka gazte perspektiba bat ematea. Eta orain ari gara, postugunetan daukagu mobilizazio bat, hizkuntza euskalduna aldarrikatzen, eta hori da, justuen hortan ari gara, baina ez dago ezberdinak ere aurrera bateko blogak baditu eta euskarra ekiteko. Bueno, hasteko dazkau galdera desente, eta egin ordez galdera guztiak labok. Eskatu gara errepikak horra gelditu litekelako, ingo dugu batzuk binaka, hausa zein ditut bikoteak eta doaz galdatzen, bale? Eta gero batzuk lehen eta abisatuko izuet. Beraz, urrengo galdera Idurre eta Mirerentzat, estatu batekin agian euskaraz da salbatuko gabe ziurrezetz, txillategiren esaldi horrekin ados daudete, edo zekartzei zuen burura? Alde batetik oso ados, esan nahi dut. Gaur egungo munduan oraindik, nahiz eta aldaketa oso azeleratuak gertatzen ari diren eta hiperglobalizazio honetan estatu zehatzen isu bat eragin gaitasuna aldatzen ari den, baina hala eta guztiz oraindik estatua da nolabait herritartasunei eta kolektibitatei formarik sendoena ematen dien bidea, ezta. Alde horretatik berme handi bat izaten segitzen du, ez? Edozein hizkuntzak iraungo badu, ezta. Adibidez, euskalgintzaren barruan hainbatetan sortzen da edo ekartzen dira, ez? Adibideak euskararekin parekatzeko ez geniekela begiratu behar gutxiagututako hizkuntzei bakarrik, hizkuntza zapalduei bakarrik, baizik eta badirela Europan beste adibide batzuk hainbat hizkuntza elkarbizi direnak, ez Suitza eta lakoa jartzen dizkigute adibide, eta horiek ez digute balio guri esate baterako, hain zuzen ere leku horretan edo hizkuntza horiek ez daukate gutxiagotasunaren edo zapalkuntzaren faktorea. Hain zuzen ere beste toki batzuetan estatu hizkuntzak direlako eta berme oso hori badutelako. Orduan, egia da estatua berme ikaragarri bat litzatekeela, baina egia da baita ere gaur egungo begiradatik eta gaur egungo errealitate soziopolitikoaren analisi bat egin da, estatu bat edukitzea ez dela, ez? Bintzat, epe laburrean ikusten. Nahiz eta horrek ez duen esan nahi, ekuaziotik edu behar dugunik. Baina, datozen urteetarako estenatokia euskararentzat, euskararen bizi berritzearentzat, estaturik gabeko estenatoki bat izan behar da, izango da. Orduan, horrek ere pentsarazi behar digu, ez? Nola eta zer egin daiteken honetan, ez? Pixka bat hortxe. Bai, nire pixkat Idurrek esan duenakin ados nao. Azkenin, aurrik uste dugun etorkizun laburre estaturik gabe burujabetasunik gabeko estatu bat da, eta hor maniobratzen edo ikasi berdula iritsi zait. Kontutan eukita burujabetasun horrek bide asko iritiko dizkigukela eta bide horiek asko zerrazo izango liekela. Azken finin, kontutan eukita gutxitutako hizkuntza bat gehala, gutxitutako hizkuntza horrek bizi irauteko edo bizi berritzeko hainbat politika berdielako eta burujabetza ez eukitziek politika horiek iteko aukeriek kentzen egulako. Piskat adibideta etorrita eta betire guretik, hau da, UEMABea sortu zen euskerin legie bai, Lagotabiko lege hortan artikulu bat konstituzioen kontrakotzat hartu zebelako bai, 6 artikulu lege hortatik kendu zuen,
da lege, artikulu horrek esatezun gune soziolinguistiko jakin batzutan euskera utxe erabili ahalko zala, bai? Baldin eta gehiengo euskal hiztune baldin mazan eta administrazio posible izango zula euskera utxez bizitzien. Eta konstituzioen kontrakotzat hartu zen eta kendu izan. Eta hor bertan oinarrituta sortu zen Uema. Orduan, Ueman ibilbidean botere judizialak, azkenin, hizkuntza hegemonikoen estatu horrek guregan eukidun eraginak, hau da, zuzenik eragin digu guri ere gure eguneroko jardun hortan, eta Uemako irizpideek, azkenin Uemak ulertzezulako, udalerri euskaldunetan, administrazio euskeraz funtzionago bertzula, eta eskubide genukela euskara utxez funtzionatzeko herrien realidadia ere hori zalako, azkenin bide hortan behin da berez oztopoek jartzen jardun digu, eta ez geha gai izan, nahi genitun lekutanio edo iristeko. Horrek ez du ezan nahi horrek aipaudun bezala, buru jabetzie eukiko bagenun, hau da, aukera hori guztiek lortuko genitunik edo, bai? Egia dalako, estadu jartzizkigun muga horien aurretik ere, etxien bertan nahiko arazo badauzkeula, hainbat adostasun lortzeko, ez benetan nahi deun urrats batzuk eman alizateko. Alegia, guantxe bertan, administrazio funtzionamentu oso garrantzitsu da, eta mazazpiko lege berritzeko prozesu nahi geha, eta euskerin aholku bat zordin bertan, hau da, ezin da adostasun batea jau, azkerin interes batzuk daudelako, interes politiko batzuk daudelako, eta horreke eragin diteulako. Baina, hor utzita, baina nik uste buru jabetasune izatiek, bidie asko erreztuko lukela. Jabitaintza, badago esaldi euskaltzale hori katzen gaitun esaldi bat, euskera eta politika ez direla hasi behar. Eta beraz, euskera eta independentzia mugimendua gutxiago, eta horrela, ze iritzi da gazute gazte euskaltzale zaretik eta euskara gero espezik? Euskera eta politika nahazmendu berezkoa da, ze azken binean gaur egun ukaezina da euskeraren inguruan politikatik erabakitzen dela. Politikariek eta politikatik erabakitzen da non den ofiziala eta non ez den ofiziala euskera, Nafarroan zonifikazioa, iparralden ez ofiziala, EAN ez da sozik egiten eta edo ematen normalizazioagatik. Eta politikan aurkari horiek ditugun enean euskara politikara eraman behar izango dugu, ze hortik erabakitzen ez bada gu egunadun bakarra da euskaraz hitz egin, eta ja hori gaur egun gogoean politikara lotu behar izango da. Gero beste kontu bat, independentzia da, eta, independentziako aburuz euskara da daukagun armarik handiena. Euskara da hizkuntza bat, ez euskara ulertzeko modu bat da, mundu ulertzeko, jende ulertzeko, gure gure ulertzeko, eta gu gure artean, euskaldun artean euskaraz ulertzen garen ginean, eta hori errealitatea izin bat bilakatzen badugu, ez dugu, aurkari gisa ez dute izan, ez dute lortuko ezer egitea gure aurka, hori da eskola tintzea. Bai, guk ere EH-etik euskara eta politika bereizi ezin dian elementu bezala ulertzen ditugu. Batzutan badirudi euskaran aldeko politikak egiten hastian sartzen dela politika hitza jokoa, baina horretikan dagoen egoera ere politika batzun ondorio da. Egun Frantzia eta Espainiar estatuak hizkuntza politika jakin batzuk bai egiten eta horren ondorio dira da gaur egun daukagun egoera. Beraz, bai, guk ere uste dugu bereizi ezin dian bi elementu dira eta gainez euskarak bai berdula politika eta hizkuntza politika jakin batzuk aurrera jarraitu izateko. Igor eta Intza, duela aste batzuk Gipuzkoako Uliazpi Fundazioan lan egiteko euskara jakitea eskatzea debekatu duten baitegiek. Eta beraz, Uliazpi Fundazioak hartatzen edo ezagutzen dena dituen erabiltzaileek hizkuntza eskubideak zalantzan jarri da geratu dira epaitegi baten bidez. Saia gaitezen azken aldiko epai euskarafobo hauen atzean dagona pizkataletzen. Zena bat zen, kasu goetatik, ze gogoeta eragite dizuen?
Bueno, nolabait marko orokor bat jartzeko ondarraudi judizial bat dagoela duda ezina da jada, ezta? Ze Uriazpikoa izan da azkena, eta gainera urrenkeran eta gradualki hartzen ditugu epaien esangura judiziala bera inkrestzendo batean, ezta? Orduan, kasuko epaiak dira, baina ardatz konstante bat daukatenak, Euskara bizi berritzeko politikak, hizkuntza politika zehatz horiek, Euskararen aldeko hizkuntza politikak galgatzea eta balio gabetzea helburu dutenak. Uriazpikoa diadan bezala, nolabaiteko goia jotzen du, juristek diotenez, ez? Gaian arituak diren juristek diotenez, hain zuzen ere autonomia erkidegoko eta Arestian Biden Senpurolak aipatu duen 82ko lege hori, orain arteko autonomia erkidegoa zari naiz beti ere. Autonomia erkidegoan orain arteko hizkuntz politiken erroa izan den egiteko modua bertan bera uzten duelako. Hori batetik, eredu baten baliogabetzea dakar. Aipatu duzu hizkuntz eskubideak urratzen dituela. Nik esango nuke hizkuntz eskubideak baino gehiago, edo hizkuntz eskubidei segun eta ze konsiderazio ematen diegun, ez? Baina ematen du batzutan hizkuntz eskubideak esaten ditugunean eta hola jendarteratzen denean ari dela iaia luxu batez, ez? Kapritxo batez, ze gutxi asko denok badakigu gazteleraz edo frantsesez gure herri honetan, orduan zerbait superfluaz ari garela. Orduan behar bat hasi behar gara esaten, ez esaten izendapena aldatzagatik, baizik eta hala delako herritar eskubideak ari direla urratzen. Milaka jenderen herritar eskubideak, hau da, berdintasunez tratatuak izateak, nolabait gure bizitzak berdintasun batean aurrera eramateko eskubideak ari dela urratzen. Eta gero horren ongarrian dagoenari buruz, bueno, igual politologoen zera da gehiago, ezta? Galdera asko sortzen dira, ez? Zergatik orain, ez da Euskal Herrian bakarrik, Espainiako estatuari dagokionez, Katalunian ere, holde handi bat etorri da, Frantziara begira jartzen bagara, pentsatzen pozik jarri garen, Rebeta euskaraz egitea lortu delako, ez? Baina hori da, goxokitxo bat nolabait esatearren, eta han ere erabaki handiagoak judikaturaren bidez botatzen dira. Atzera, Korsikako asamblean oraintxe debekatu berri dute, eta epaileek debekatu dute. Ez epaileen bidez debekatzen da. Estatu aparato bat da, azkenean botere judiziala. Gure bi auzo estatuetan badauzka bere partikularitateak, eta bai batean eta bai bestean gure kontrakoak, ez da. Frantzian zileski jakobinismo ilustratu horren adierazpen edo adierazle gorena dira, eta Espainiako kasuan frankismotik berrikitu gabeko gorputz handienetakoa da. Zergatik orain, nahikoa da esateko modu bat da, ez? Tolerantzia, orain arte toleratuak gara, ez? Baina zerbait toleratua denean, gero muga bat jartzen zaio. Ez delako onartua baizik eta toleratua. Eta horri, beti, uste dizut, baina onera arte. Eta nunbait, onera arte bat esaten hasi dira, eta sakonean, badagolako pulsio monolingüista eta supremazista bat. Oso txertatua, oso ideologikoa eta oso errotua, ez da. Bai, erabat ados idurrek esan duenakin, egungo sistema juridikoak sistematikoki adierazten dute horrelako epai Euskararen aurkako sistema dela. Eta bestalde baita ere Euskaldunekiko Euskaldunok babesgabetasun handia dakau horrelako epaien aurrean. Justu aurreko asteartean, gustatu zitzaiken Unai Agaolazak esaldi bat, konfrontazioa aldatu behartzela
Euskaldunon da erdaldunan arteko dikotomia hori aldatu eta eskubideen aldekoen eta eskubideen kontrakoen arteko borroka bat bezala definitu behar zela. Eta nik uste, EH-dik ere irakurketa hori egiten dugu, eta Idurrek esan bezala herritarren eskubideak eta marko horretan kokatu berdia horrelako epaiak herritarren eskubideak urratzen dituztelako eta horrela ulertu behar da. Eta Miren eta Javi, zer egin horrelako epaien aurrean? Nola erantzun bat horreko euskalgintza eta herritarrok? Nola erantzun beharko nuken, nik garbi eduket erantzunik eraginkorrena da batea egiten den erantzun hori ez. Euskalgintzak bateratuta erantzun beharko luke, ahalik eta erantzun zabalena lortuta. Baina, gero horrek bere zailtasunak dauzka. Gu esaterako, guema da akobako kide, akoba da herri administrazioen arteko koordinazio batzordea, eta azken epai honen aurrin, Guemako lehendakarie plantea zen batzorde horretan, da eskauzuna zen, Gipuzkoako Foru Aldundien kontrako epai baten aurrian, babes bat horren aurrin da, danak batea, erabaki o adierazpen bat ateatzia, dana dalako. Eta Gipuzkoako Foru Aldundi eta Guema, egoera horretan bakarrik gehauzin, eta gainako erakunde danak, ez zuen prestutazunik atea edo horren aurrin ezer esate. Administrazioan agintzen daudenan nola baiteko jarregi hori da. Orduan nik uste euskalgintza, herriko euskalgintza, betiko euskalgintza, euskalgintza deitzen duten horrek, igual artikula berko genuke modu eraginkorro baten horrei erantzun bat emateko. Gero egia da, realidade bat dala baita ere, gu gure hartin adibidez, olako epai bat da honin, beti ote galako pentsatzen. Venga, ite daula udaletan mozio bat zartua ere, baina hautetxiek eta ere mozio funtzionamentu honekin dauden nekautua bezala. Oda, iruitzaio ez dukula inoa. Orduan, erantzun horrek izan beharko luke, ez dakit, nola baita esateko ikusgarrio benetan jendik, ez dakit, biziko luken beste zerbait. Oinarte, da bereziki euskalgintzako epain aurren ematen egan erantzunek iruitzait erreta daudela edo aurrera bideik behitzet ez diguela ematen da. Azma horreko genuke, hortan, ados denakin eta ere, salatu ez soilik instituzioetara eta baizik eta jendearen gana ere, eta itzuli lehen planteatu dugun dikotomia horretara eskubide urraketena. Aurkeztu jendeari hau eskubide urraketa bat dela, ez digutela gure hizkuntza erabiltzen uzten, beste lanabez bat dela euskera gitzinaka desagertarazteko, eta haian diskurtso hartatik eta morrutik saiatzen jendea gure ganatzen, jende asko izaten eta ez soilik izatea salaketa formal bat, baizik eta guztiok salaketa sozial bat eta ez izan beldurrik seinalatzeko honek ez dugu guztien euskara erabiltzen. Nik igual, parentesi bezala, esan, ez, pixka bat, erreakzio horren harira, niri oso interesgarri egitu zen justu Uriazpiren honetan bertako langileak izatea, lehendabizikoak pankarta hartu dutenak, ezta. Hain zuzen ere, kontu honetan guztian, kontrajarriak bezala aurkeztu nahi dizkigutelako langileen eskubideak eta hizkuntza eskubideak, dikotomia faltsu bat den heinean, eurek adierazten dutelako lan eskubideen barruan sartzen dela norberak hautatutako hizkuntzan egitea, eta kasu horretan zerbitzua egokio emateko euskaraz aritzea, lan eskubideetara inkorporatu dute, eta uste dut halako tokiko adierazpenek indar berezia dutena. Nik esan dut niri igual leheno nintzen beste fijatzen, baina bai badakadala sensazioa azkeria betetan ateratzen ari diren epaien aurrean, badagola erantzun bat. Eta igual duela urte batzuk gertatzen zirela holakoak, eta igual kalera ateratzen falta gehiago sumatzen zela, eta bai mainiruko kasuakin, edo lakoekin, edo barakaldokoakin, egia dela igual konzentrazioak egiten direla, eta igual jende batek esan zen termikan horrela zer, baina, bueno, pentsat, eraso bakotzarekin erantzun minimo bat pentsat egotea hori lehenengo kausua dela, ez? Bueno, parentesi txiki bat. Eta euskalgintzatik, Intza eta Miren,
Burujabetzaren bidean aurrera egitea, Euskal Herriaren independentismoan aurrera egitea, ze ekarpen uste duzu egin dezakela Euskal Egintzak independentismoari? Bai, euskara komunitate identitatean eragin nabarmena daka eta talde izaera hori sendotzeko tresna oso garrantzitsua da. Euskaren aldeko kontzientzia pizteko, giltzarria da herritarra komunitate bateko kide sentitzia eta beraz burujabetza lortzeko bide horretan elkar hartzea eta saretze hori horretan euskara giltzarria izan daiteke eta guk uste dugu horretan egin dezakela burujabetzaren bidean ekarpena, komunitate identitate hori osatzen. Ados nahitzak esan duenakin, baina bai gehituko nioke balio berko genukela hizkuntza normalizazioen, euskara normalizazioen prozesu guztia dauzkeun mugak agerien usteko, bai? Estadu bat gure gainin edotiek, hizkuntza normalizazio hori eaman berdan lekure eamateko zen muga dauzkeun agerien gehatzeielako. Bale, nahiko ditugun epaiekin besteak beste. Agatzu txikota, egingo ez beharen jo, bai bakoitzak... Hortxe egite dugu. Demora, ikusten orduan, orduan galdera... Euskal Gintzak ze karpena egiten duen independentismoari? Bueno, esango nuke, hori ez, lehen aipatu dut Euskal Gintza askotarikoa dela, ez abiaburu moduan, eta azken bolada, ez, kontakizuna, errelatoa, ez, asko erabiltzen dugun kontzeptua da, gatazka armatuari lotuta bat edo, eta hor askotan aipatzen den zera bat da kontakizunak askotarikoa behar duela, ez poliedriko hitza erabiltzen da. Esango nuke, momentu honetan, ben aipatu du gainera Mirenek, ezta? Estatu bat izan arren ere, euskararen biziberritze prozesua zenbaterainoko erraza izango litzateken edo, ez? Edo Txillardegik berak esaten zuen, ez? Ez dakigu estatu batekin izango dugun, ez? Hau da, egitura makro horrekin ere zalantzak ditugu azken batean, urte askotako gutxitze prozesu baten ondorioak jasaten ditu hizkuntza bat delako. Gainera, momentu honetan globalizazioarena hain handia, hain oro hartzailea eta hain totalitarioa den honetan, panorama are eta komplikatuagoa zaigu. Azken baten, hizkuntza gutxitua izateak esan nahi duelako ez dela jende gehienaren berezko jardunean sortzen den zerbait, ez? Ez dakit, Bainikasen jaiotzen denak, Bainikasen Bainikastarren ondorengoz, Bainikastar berriak ere asko daude, ez? Baina, berri horiek ere, momenturen batean arnasa hartzea bezala, ez? Egiten dute espainieraz. Euskal Herrian nekez gertatzen da, inork arnasa hartzea bezala euskeraz egitea, ez da arnas guneetan ere, behin adin batetik aurrera behintzat, ez? Eta beste faktore batzuk sartzen direnean. Hau da, euskaraz egitea, ia momentu oro hautatzen dugun zerbaita. Ariketa kontziente bat da, eta gainera askotan eramaten gaituena, ez oso erantzun honak jasotzera, nolabaiteko etengabeko talketara garamatzana autu bat da. Eta autu hori egiten dugu hainbaten artean, eta hainbateko hori hasi egintzaigu gaur egungo gaztek, inglesa ere oso presente dutelako, eguneroko hizkuntza bihurtua dutelako, munduarekin da bizitzarekin harremanak izateko modua aldatu zaigulako, orduan autu hori egitea gero eta zailagoa da. Eta autu hori egiteko motiboak behar dira. Kontakizun bat behar da, zentzu emate bat behar da, balio batzuk behar dira, ezta? Eta hortarako uste dut kontakizuna honetan ere zenbat eta poliedrikoagoa izan, eragingarriagoa izango dela euskararen biziberritzerako. Baina hori esan da, egia da, daukagun kontakizunik eta potenteletako bat eta eraginkorrenetako bat
gure herri izaerarena dela, ez? Nolabait, izaera horrek ematen diogun komunitatearena, historia batena, genealogia batena, orduan uste dut, ez dela bakarra, badala oraindik ere ardatzekoa, badala elikatzaile nagusietako bat, eta gainera elikatze hori badaukat oso garbi, elikatzea kontrako norantzkoan ere badatorrela, ezta? Hau da, euskararen biziberritze prozesua zenbat eta sendoago eta urrunago joan ziuraski burujabetza prozesuari eta herri gihar horri orduan eta indar gehiago emango zaiola. Eta lehen aipatzen genuen zergatik pulsio hori, ez, halako holdeak etortzeko, ez, 22. mendera goazen honetan, eta ziuraski hortxe daukagu esplikazioa, ezta? Nolabait, estatuek besteak gain hartzeko daukaten jogune handienetako bat hizkuntza zapalkuntza dela. Zehazki hortik azkenean euskalgintzaren helburua izan duen bere bezala euskara egitea da, eta lehen aipatu du ez dago euskaltzalea, ez dago agertzalea ez den euskaltzalerik. Eta agian hortik bideratu behar da euskalgintzaren eginkizuna. Euskara ahalik eta gehien jendeari ekartzen errelato horrekin jende guztiak aurkitzea bere lekua euskararen relatoan, eta euskara hartzen dugun guztio, euskararen autua egiten dugun guztio, eukitzea herri nortasunaren jabetza hori, eta ikustea buru jabetza ez dela hain urrun gelditzen den gauza bat. Nekak planteatuta aldera biko gautara, ez? Ekarpen egiten dio euskalgintzak independentismoari eta alderatze. Ez dakit erantzuna gelditu den edo botako den, eta hola handikan oina. Gauza bat, esateko nik uste zute. Dole, ez? Eta zuen bizipenetatik handikan oina, ikusten dezute euskararen aldeko eta burujabetzaren aldeko borroketan dabilen jendea batera da bilela, multzo beraz ari geha, zatikatuta dago, bakoitza berera dago. Gutxienez nire perspektibatik, dela gazte perspektiba, jendea badaude talde ezberdin eta borroka ezberdin, eta bakoitzak badauka bere ideologia eta badauka bere borrokatzeko era, baina horrek ez du kentzen momentu zehatz batzuetan edo ekintza zehatz batzuetarako guztiok batzea. Baina bai nabaritzen dudala eta geroz eta gehiago segregazio bat edo banaketa bat, eta jendeak ez duela gogorik. Jende gutxik daukagoa borrokatzeko gazteien artean, eta are gutxiago jende gehiagorekin batzeko. Batzutan, inkluso gazte asambladak edo herri taldeak biakatzen dira kuadrillak eta ez daukate gogorik jende gehiagorekin batzeko, eta niri gutxienez guri pena ematen diogu betxoria sarearen egutako bat, azkenean euskaldeko guztiak saretzea, pena ematen du hainbeste jende motivazio honekin eta motivazio berdinekin ikustea, baina hain baduta ere ikustea. Alegia, galdera da, ia gure bizipenetatik Ikusten dugun independentismoaren bueltan dabilen jendea, eta euskararen aldean dabilen jende hori batiratxu dabilela, edo elkarri bizkarra manda dabiltzan bi multzo dira, edo multzo bera da, edo... Baina ikuste dut momentu honetan benetan independentzia ipar hartuta dabilena, ez nuke esango momentu honetan ikaragarri handian erik multzo hori, ez, esan nahi dut benetan posibilitate politiko moduan lantzen, erabat uztartuta ikusten dut euskararekin. Besterik da, ia eta baieztapena egin duzu, ez, abertzaletasuna eta euskaltzaletasuna batera doala nik nire bizipenetik eta nire ikuspegitik ez dut ez ala ikusi eta ez ala bizi. Ez da gehiengoa, esan nahi dut uztartze hori badago, eta nolabait euskaltzaletasunaren
ardatza abertzaletasunak egitu bere, baina esango nuke badela euskaltzaletasunera beste gune batzuetatik hurbiltzen den jendea ere. Ez dira gehiengoa, baina bada nolabait bestelako zen justizia sozialaren zenetik hurbiltzen dena ere. Gero naiz eta herri formari akaso bestelako zera bat emango dion. Ez da gehiengoa, ez da gutxia horiek ere, baina egon badago eta uste dut interesgarria dela jende hori, bereziki esango nuke autonomi erkidegotik kanpoko eremuetan. Nolabait bai euskaltzaletasunarentzat eta bai abertzaletasunarentzat hotzagoak edo laiotzagoak diren eremuetan diskurso horiek garrantzitsuak egin zaizkit. Eta gero gertatzen da horrekin gainera fenomeno bat eta uste dut dela jendea behar bada begirada horretatik hurbildu euskarara eta nolabait horrek ekartzen du herriaren beste ulertze bat eta beste auzi horrekiko beste posizionamendu bat hartzea ere. Nik ere bizipenetatik ez dut asko ezagutzen olako perfileko jendeik esan ezagun, hau da nik bai ikusten euskalgintza euskalgintzan dabilen jendie bai burujabetzai lotutako bateratasun hori, baina alderantziz, nire zalantzak dauzkit baita ere, burujabetasunen alde punta-puntan dabiltzenak gaur egun askotan euskerie burujabetza prozesu hortan oztopo gisa ez dute planteatzen momentu jakin batzutan. Eta horrek benetan kezkatzen hau, eta hori ez dut bizipen realetatik abiuta. Bai, galdera zen, bila eta ber... Euskaltzaletasuna eta independentismoa jende multzo horiek batera txukustituzun... Bai, Euskal Herria herri txike izanik, nik uste dut bai dago elkarren berri eta elkarren egitasmoa babesten diala, baina bai dagoela tarte handi bat eta elkarrekin lan iteko zati handi bat elkarrekin lan iteko aukera da. Egia bizkota datu bat. Askotan hitzeiten da diskursoak berritu beharraz, ez? Azken finean zuke narratiba bat eukitzeak, ez? Ematen dut zentzua egiten duzuen gauzei, ez? Eta bide bat marraztu ezake. Iruditzen zaizue euskalgintza azken urteetan ari dela diskursoak berritzen, ze utxune ikusten dituzue landu berrekoak, pixkat diskursoak eta lauetan. Diskurtso berriak ikatzea baino agian garrantzitsua izango da euskara eremu behiagotara zabaltzea. Alegia, lan eremutatik edo eskoletatik euskara izatea tresna bat, bai jolasteko, bai gozatzeko esparru guzti horietara zabaltzea. Eta zentzu horretan egun bai pantailak eta eremu digitala EHT-ek bai ikusten dugula erronka garrantzitsuak izango diala aurrera begira. Hori gehiago diskursun bertan enfokauta, bai ikusi dut ni bideo honetan nabilen bitartien oindala urte batzuk bai egontzala nola baiteko kezka bat edo euskalgintza ematen izan oso diskurso eskorra zala, diskurso eskor horrekin inorketzula gure barkoa io nahiko, orduan moda edo nolabaiteko joera bat egontzan euskaren aldeko diskursoanak oso positibuk izan bertzebela une eta bestia. Egoera hortan nahi bai iruditzen zaitena da, lehenengo eta behin diskursuk hartzaileen arabera moldau egin behar dira noski, baina gure praktikatik bai ikasi dugu udalerri euskaldunetan eztabaida hori hasi zanik diskursu positibo izan bertzula eta justo tokau zitzaigun guri udalerri euskaldunetako hizkuntz bilakaerin azterketa bat ingenun eta bilakaeri oso negatibo izan zen. Eta diskurso negatibo horrekin abiau ginen gu udalerri tailerrak ematen, realidade horren berri ematen, diskurso negatibukin noski, realidade negatibu zarako,
eta horrekin lortu genuen inoiz gure udalerri euskaldun txikietan artikulaute egontzan euskalgintza bat artikulatzea. Orduan bai, importanti iruditzen zait, diskurtzu zehartzailei beire aigean horren arabera egokitzea, eta baita ere askotan dauzkeun mamu horiek gainditu eta realidade horren berri ematea. Noski, esan gabe unditzen egian barko bat gehala, beti euskeriei egunerokotasune, modernidade horren diskursorik kendu gabe, baina bai, jakinda nun gauden eta noa guzen. Lehen esan duen bezala, azkenin euskeri euskaldunok salbako dut, eta euskal iztun komunidadie da, euskerien norabaite emango baldin bau, eamango una. Eta nik uste komunidade horrek eskubide daukela diskursioki jakiteko zeina realidade eta hortik abiatzeko. Bai, nire gezurrezko diskursoen oso kontra, esan bai, gainera, zenekea sortu digun, askotan euskaldunoi etengabe seduktorea izan behar da, ze politak, ze derrak, ariketa hortan, gezurrezko ariketa hortan gainera. Alde hortatik, nik momentu honetan euskalgintzan gauza batekin nago gustora edo nolabait esatearren, Altsasuko kantan esaten zan bezala txarrenari onena hontan. Uste dut behintzat badagoela euskalgintzak askotariko horretan diagnostikoan bateratasun bat behintzat. Eta behingoz, egia da, urte asko pasa ditugu esaten ezin geha agoreroak izan, edo ez da agorero izatea, bezik eta egia kontatzea edo realitatearen berri jaso eta ematea. Momentu honetan uste badagoela larritasunaren diagnostikoa egin eta adostasun bat horren inguruan. Ez zait gutxi iruditzen abiatzeko. Beste gauza da, larritasun horren transmisioa nola egiten den, Mirenek aipatzen zuen bezala, segun eta norentzako kontatzeko moduak topatu beharko dira. Eta gero, horrez gain, edo beste geruza batean, bai iruditzen zait oso garrantzitsua lehen aipatzen duen hildotik, jendeari zer kontatuko diogun euskara hautatu dezan, zer emango dion jendeari euskara erabiltzeak beste hizkuntzek emango ez diotena. Azken boladan asko aipatu da, baina nik uste dut adibide oso adierazgarria dela, frankismoan euskarara hurbildu zen jende asko, egia da, antifrankismotik hurbildu zela batzuk abertzaletasunetik, baina ez guztiak. Hau da, nolabait euskarak bazeukan esanahi bat, gainditzen zuena, hizkuntza guztiek daukat esanai bai, gainditzen dutena erabilera instrumental hutsa, baina lortu zuen identifikazio bat nahi etzan horrekin. Orduan, jende asko euskaldundu zen horren uberan, edo keinuak hizkuntzarekin egindako identidade keinuak, inkluso zenbat jende pasatu zen Andres izatetik Andere izatera, nolabaiteko esanai berri bat hartzen baten zion bere buruari eta hizkuntzaren bidez egiten zen. Uste dut aurrera begira ere halako kontakizunak sortzea oso importantea dela. Idea da gainera kontakizun horiek etengabe doazela sortzen eta aldatzen eta eraldatzen eta toki batean gauza bat, beste batean beste bat, baina agian euskalgintzari badagokio gertakari horiei begi zoliz erreparatzea eta interesgarri daitezkeen horientzako bozgorailuak prestatzea, naiz eta gure gabezietako bat den bozgorailurik apenas daukagula beste botere mediatiko izugarri horien ondoan. Bai, egia da euskarak izan behar duela errelato bat, eta lotu dugula agian esan batekin adibidez antifrankismoa eta baina nik uste ere badela garaia euskarari pixka bat mistika hori kentzeko garaia
eta ez dela soil, guztiok dakigu euskara izan zela gure arbasoen hizkuntza, eta guztiok dakigu euskara dela hizkuntzarik zerrenetarikoa, baina ere bada guztiok jakiteko euskara izan behar duela gure ondorengoen hizkuntza, eta euskara aurrera, esan genuen ez da soilik erabango, eta euskara aurrera non behar dugu bere, eta agian errelatago hori belaunaldi berri eta heltzeko justo hori izan behar da. Etorkizuneko hizkuntza, ingelesa izan daiteke, nahi baduzu globalizatuta, baina Euskal Herriko etorkizuneko hizkuntza euskara izan behar da. Handik anonean, etorkizuneko Euskal Herriko hizkuntza euskara izan dadin, zuen ustez zein dira hola identifikatzen dituzuen erronkak? Erronkak, guretzat edo euskalitzaren erronkak edo... Zuen eragiletik ikusten zutela? Erronkarik handiena, agian oso astunez nahi naiz gai honekin eta gazte perspektiba ekarri dugu eta nik uste dut gazteak direla gure erronka, gazteak eta belaunaldi berriak. Ez nahi, ez neso zaharra, baina beti ikusten dut nola jende guztiak izaten zuen gu izango ginela euskararen belaunaldia eta azkenean ez gara izan. Hori ez da dilaeten, ez? Ojala hurrengo belaunaldia izatea euskararen belaunaldia saiatu ditugun erronkak hor daude eta justo belaunaldi guztien oinarria hezkuntza da horregatik deitzen dugu hezkuntza euskara, hezkuntza euskaldun bat izan behar da eta gure herri osoaren oinarria ez badago euskalduna, gure herria ez da euskaldun izan, orduan hor daude erronka. Hezkuntzan, belaunaldietan, eta lehen aipatzen dugun errelatoan, nola heldu jendearen gara. Soilik gazte ez dugu evidentemente hau herrira gozatzen. Nik badazpa, lehen agian gaizki azaldu dute. Ez dut reivindikatzen antifrankismoan instalatu behar garerik. Ez jarri dut adibide moduan momentu hartan jende askorentzako iristeko kontakizun bat dela, baina dudarik gabe kontakizuna bereziki orain zuek edo zuek baino gazteagoak egin behar duzu. Esan nahi duena zen kontakizun bat behar dela. Erronka, niretzako kontakizunarena erronka handia da, hau da, gaztetxoak umeak hizkuntz paradigma berri honetan azten ari direnak nola lotu euskara hautatu dezaten, ezta? Oraintxe ari gara kontseiluan egiten hezkuntza arloko errepaso bat, irakurketan EAEko legean zentratuta gaude edo, ez? EAE zentrismo horretatik egietan, orduan irakurketa nazional bat egin nahian gabiltza, eta Euskal Herri guztitik jasotzen dugun diagnostikoetako bat da D ereduko geletan ere, hau da, euskara ikashizkuntza den ereduetan ere, Euskal Herri guztian, momentu honetan gertatzen ari zaiela, inoiz gertatu etzain gauza bat, eta da ikasgelako hizkuntza izateari ere nekez eusten diotela irakasleek. Hau da, jolas garaian ere egiten ziren esaten ez euskaraz egin, eta orain ikasgelan aritu behar dute euskaraz egin horretan. Eta ez da, autonomia erkidegoko gauza bat bakarrik, baizik eta Nafarroatik ogar berdintxo egin dute, eta zehazkan ere adin batekoekin kezka hori dute ez da. Orduan, hor daukagu erronka handi bat, bai? Eta uste dut kontakizunarena batetik oso importantea dela, kontakizunak eurek sortuko dituzte. Bultzatu egin behar ditugu, bultzatzeko egia da hezkuntza oso ere importantea dela, ez da bakarrik hizkuntzaren korpusa transmititu behar dena, baizik eta mundu erreferentzial oso bat, kultur erreferentzialtasun oso bat transmititu behar da, korpus horrek hizkuntza horren erabilerak zentzu bat izango badu. Orduan, hezkuntzatik badago zeregin bat oso garrantzitsua dena, baina esango nuke hezkuntza ez formaletik astialdiaren ingurune guztitik badagoela baita zeregin oso handi bat, eta gero lehen aipatzen duen bezala gauza bada kontakizunak eta beste gauza bada kontakizun horiek zabaltzeko
eta indartzeko bozgorailuak eta tresnak edukitzea. Eta ikusten ari gara Ipar Europan adibidez estatu txikiak, baina estatu hizkuntza dituztenak, suediera, daniera, islandiera, sekulako inbertsioak egiten ari direla digitalizazioaren mundu guztian, ikusentzunezkoen esparru guztian, eta, ez daukagora nio jonderrik, Frantziak kuotekin ez dakiz emat urte daramatza, edo Espainiak Cervantes Institutuaren bidez, ez munduko hizkuntza handienetakoak, ez inglesari esi horiek jartzen ikusten ditugu, eta hemen gaude, gauden bezala, ez arlo horretan. Nik pixkat UEMatik bertatik zentralgotze erronka edo dazkeon, eta guk daukon erronka nagusienetako bat da guain. Hau da, UEMa sortu zen egin dela 32 urte 14 udal txikik sortu zuen, danak arnazguniek ziren, eta herri horietan arazo nagusi ezan udalak erderaz funtzionatzen zuela. Eta 12 urteko ibilbidien gertau zaigu udalak euskaldundu ditugu nolabait, baina herriek erdaldundu zaizkigu. Gaur egun, larun bat honetan 101 udal izatea iritsiko geha, bai? UEMan sartzeko baldintzi da udalerriko euskerik ezagutzia, 70%-etik gora izan behar dula, eta gerutak gehiago die baldintza hori betetzen den udalerriek, alegia geruta udalerri euskaldun gehiago dazkeu, baina arnazguniek galtzen egea erabat. Orduan, gure erronkie da arnazgune horiei heldu, eta udalerri euskaldunek deitzeion horiek arnazgune izatea berbideratzea. Orduan, estrategia ezberdinek planteatu nahi ditugu, bai arnazgunetako eta bai udalerri euskaldunetako. Eta gero heldu nahi joke baita, idurrek aipaudun kontu horrein, ze udalerri euskaldunetan bai konturatzen aigeana da, bai euskaldunek arnazgunetan geruta gutxi hori, udalerri euskaldunetan geruta gehi hodiak, baina bai aldatzen pilo bat euskaldun, gaur egun euskaldun deitzeion horren izaeria, edo soslai ezate zaiona. Azkenien, leheno euskaldun ezan etxetik euskeri jasotzezuna, etxin euskera zitzeitezuna, gaur egun geruta gehiago dira, eskolatik euskeri jasotze denak, bai? Oda, pilo bat aldatzen nahi da. Lehen HH-ko gela baten, udalerri euskaldun batea etortze bazan kanputik pertsona bat, 2 hilabetetan euskera zitzeiten jartzezan. Besteak beste, ume horiek erderaz etzekibelako. Bai, hori, komila tartin hartuta, modu positibo baten baloratzezan. Gaur egun izan gertatza, pantaiak diela, are dala, bestie dala, 2 urteko umeek erderaz jolazteuen. Orduan, erderaz datorren hori erderaz hartzeuen. Orduan, bai landu berdana da diskurso maila hortan, baina nik uste arrazoi batzuk eman bertza esko dela, gaur egungo hiztun komunidade horri euskeri aukeratzeko ezagutze dituen hainbat hizkuntza horietan artien. Eta, ausartzen ez izatea, gakuen identidadie lantzin daula. Burujabetzia eta identidadie diela, hau da, euskerie erabiltzea bultzauko gaituenak edo. Bai, bi erronka finkatu ditu nik, kasu honetan izango litzakela euskeraz bizitza duinak garatzeko baldintzak sortzia, izango litzake erronka bat, eta bestia euskaldunak ahalduntzia. Esaterako mugimendu feminista, ekologistak edo LGTBIk lortu duen bezala, euskaldunak euskaldun izatiaz arro sentitze horretan, eta hor diskurtso eta errelatori sortzean izango du beste erronka bat. Guk pandemia aurretik jarri genuen EH-etik astindu prozesua abian, da hor 5 zeregin finkatu genituen, eta gaur egun horiei heltzen nahiak, eta eskuartean dazkau, Nafarroa garaian esaterako ofizialtasunan aldarre egitea, hezkuntza legean aurre proiektuan inguruko irakurketa eta hor gure ekarpenak sartzea ere bai, eta unitate didaktiko bat ere ari egiten delaz, gaur-gaurkoz hori txekia baita ere lantzen ari diren puntuak. Bale, eta hitza zabaldu horretik, azkeneko galdera bat ingo dola esaldi banatan botatzeko bakoitzak. Zergatik edo zertako behar dugu euskera eta zergatik edo zertako behar dugu buru jabetza. Bakoitzak bat, eta joan pentsatzen galdera. Hizkuntza bat ez da soilik komunikatzeko tresna bat, munduan izateko eta mundua ulertzeko modu bat ere bada, beraz izateko eta egoteko modu horri eusteko euskera behar dugu.
Eta zertarako burujabetza, egungo mundu blota kaotiko honetan, badago ere muta arlo askotan burujabetzarako nahi bat, adibide modura energia komunitateak, kontsumo taldeak, burujabetzak tokian tokiko politikak egiteko tresna berriak emango dizkigu, eta Euskarari dagokionez politika burujabeak ere nahitaezkoak izango dira. Eta burujabetza Euskararen Errepublika eratzeko behar dugu. Honek izango duke, eta gueman lehemi edanez euskeri behar deula euskaraz gehalako, bai? Eta burujabetzi behar deula nahi deuna izateko, eta azkenien gai honi lotuta hizkuntzin berreskurapen prozesu azkartu ahal izateko, eta behar ditun baldintzak modu errazago baten edo lortzeko. Bueno, Euskararena mundua arrakalatzeko. Mundua arrakalatzeko, benetan esaten dute, nola baita iruditzen zait hizkuntza gutxituen aldeko borrokak edo hizkuntza hegemonikoen kontrakoak edo babes esiak direla mundu gero eta jende gehiagorentzako gero eta deserosoagoa den mundu honetan posibilitate berriak marrazteko ia aukera bakarra, ezta. Esaten da, gaur egungo hiperglobalizazio horri begira, aberatsak gero eta aberatsago egiten dituela eredu honek eta ahulak gero eta ahulago, ezta. Hizkuntzei dagokiela bete-betean zera egiten da, ezta? Hizkuntza hegemonikoak gero eta hegemonikoago eta gutxituak gero eta gutxituago. Eta honek ekarri diguna, orokorrean eredu global moduan da, gero eta homogeneoagoak garela, ez? Ematen du gero eta aukera gehiago ditugula, bidaiatzeko, bizitzeko, zer egiteko, baina bagoaz antipodeetara, zindeira joango gara, eta hango kale nagusiak identikoak izango dira hemen ditugunekin. Hau da, zentro komertzial berak, marka berak, eskaintza berak, arropa berak, kolore berak, horixe topatuko duguna, eta azkenean desioen eta izaten homogeneizazio bat dakar honek guztiak. Hizkuntza herri komunitate oinarrizko hauei heltzeak eta eusteak ekartzen diguna da bestelako posibilitate batzuk marrazteko bidea eta benetan arrakala horiek sortzekoa. Eta berez esango nuke gugeu egutako bakoitza buru jabeago izateko aukera dakarkigula, gure desioak fabrikatzeko gaitasuna ematen diguten heinean, ezta? Bueno, euskara euskaldun esateko gaur dugu ez, euskara egiten gaitu berri, askotan entzun dugu hori, euskara orain atera da, euskara gure nortasuna da, eta ere dena ulertzeko modua da, horretarako behar dugu euskara. Eta buru jabetza, euskararen inguruan erabakitzeko, ez zaitainero eruditzen euskaldunok euskararen inguruan erabakitzea, eta ez Madrilen edo Parisen. Horretarako, askoz motzagoa, horretarako ikusten dugu. Bueno, bane bestez, amaitu da guk ekarri duguna gure galdetegia, eta hitza zabaltzen dut. Horreitek nahi du galderarik egin, gogoetarik partekatu, denbora pixkat badakago. Nik Javik esan da beren kontutik azkenengo ezari kontatik nire beran igual pentatu. Idurrek esan da ben dar atentatnos, baina ezin izan not hain ondo esan idurrek esan da ben moduan. Ondo batzeran gaur azkenengo mundua aberazteko moduan izango da euskal kulturaz, mundua aberazteko. Arantzean galdera bat da. Bai, biztakian galdera bat edo hausnarketa bat. Katalunia bindela 5 urte, heldu ziren bozkatzera, dependentzia prozesu bat edutera kasi bukaera arte.
Baina han kontestu horretan, hango euskalgintza, ez da katalangintza edo ez da izan ditzen da, heldu zan bustera, esatera sí, un estat per la llengua, deskonektatuko gara Espainiar estatutik eta konektatuko gara Katalunian estatura honegatik eta honegatik. Hori hemen urrun ikusten dugu, baina nik uste dut independentismotik eta euskalgintzatik heldu dira momentuet baldintzak sortzeko gube egoera horretara heltzeko. Karo, oin esati hori euskalgintzak hori bidea da utopia bat, ez? Baina, zan, kostientizidea egunen baten pultso nazionala suspertzen bada, herri honetan egoera horretara heltzen bagara, euskalgintza bera bebai, ez? Ez dakitolan guztiko da, ez da guztiko, edo bakoitz batzu bai beste atzuk ez, baina helduko da horretako momentu igual, ez? Eta ez tekidan galdera, tres marketa. Eurek egin zarien, adiez. Besterik? Nik planteatuko dituz gauza, askotan pentsatzen ditudanak, ez dakit nabilen behar dut lekuan edo nire burutapenak bakarri dian, baina bada, oen dara esan da, berrogei urte, igual, euskara batua eta antolatu zanean, helburua zen euskara prestatzea hizkuntza nazional modura funtzionatzeko. Eta prestatu zen, ikasleak prestatu dira, zuk esan dezuna, espero gendun, ego gazten generazioa, izatea hori, pixka bat mamituta gorkustuko zuna, eta ez da ala. Ez da ala, adibidez, ez da denbora gehiagi, joan ginean gu eskripto batzuk egitea, eta herri euskaldun batean, eta gestore euskaldun batekin, ile ja harrituta zegoen, eta herri hortan jendea gaztiak, erosten ditu pisuak, gaiten ditu eskriturak, baina jendeak ez ditu eskatzen euskeraz. Oso minoria txiki bada, maila idatzi eta formalean euskera baliatu nahi duna hori. Hori da bat, eta orduan, problema hori, zergatik, ez tegun hartzen, eta nik ikusten ditut alde positiboak, esan izut, ogan izaten dezuten, konsientzia hartzen hori eta hori, berdutze zait, bide honian dihoala. Eta bide hori, pixka bat, indartu behar denukela, euskera bultza nazio hizkuntza. Hori da bat. Eta bigarrena, oain, Euskal Herrian euskara esportatzea, esan dezu prestatzen edo proposatzen nahi zeatela o pentsatzen unitate didaktiko bat. Eta hori da beste kontu bat, nik uste dut euskara asko irakatsi da eta jendeak asko ikasi du, baina hauletan ez euskara asignaturan eta ez, igual filosofia, gaina eta filosofia gutxiago ematen da ikastetxetan, ez dago hausnarketa bat pixkat soziolinguistikoa, eta jendeak edozein aitzek, ez dakit nola esan, arrazoi modura, esaten da edozein txorakeri nahikoa du, ja konturatzeko aizizketra euskaldunak gutxilea, eta gaina badakigu erderaz, eta gaina zertarako molestatuko dut kanpotik datorrela, eta horrelako gauzetan ez dago autodefensarako prestaketarik. Eta hori prestatu behar da, autodefensa. Zer gero gertatzen da, irakurri duen euskaraldian inguruan, ematezien arrazoietan, behintzat interneten ikusi mon hausnarketa bat, eta zan, herri oso euskaldun batean, gaztiak, mazazpi urte inguruko jendeak, sentitzen zala kalian, libre, erderaz hitziten. Ze euskara inposatua sentitzen zuen. Claro, ikastetxeak egiten duenean alegin bat, jendeak euskaraz hitz egin dezan. Erderaren inposizioari aurre egiteko, gero hartzaileak, gaztiak, hartzen dute inposizio bezala, zuzenean jaso duten
mezu hori, euskera zitzintza zuten ez. Eta, hori, Bai, noski behitz. Egia da, urretzen dut, zaten duzun guztia, egia da. Eta, ni Bilbokoa naiz, eta Bilbon, ez dut euskal egiten egin no? Baina Bilbon euskara ez zaigu irakatzi. Irakatzi digute euskara batua, eta dena gramatikaren aldetik, dola guztiak eta, baina gero txikitatik agian badago ikastola bat zeguzpera dena, baina ez dugu euskeraz irakurri, ez dugu euskeraz kontsumitu, ez digute bultzatu euskeraz hitz egitera, euskeraz hitz egin esaldi hori izatea zain. Hau da, ni patioan nengoen lagunekin erdaraz hitz egiten, eta urbiltzen nire akaslea esaten zigo, egin euskeraz, jazta, aportazio guztia hori zen, eta joaten zen. Hori zen, zuk izan duzuna, ia inpozaketa bat bezala. Eta nik hartu nion, inkluso nazke euskara egiten, nik euskara zen erabiltzen, horren dela lagurte eta gian baditu duzu ez euskara. Ez da, batzutan akatzen egiten ditut, eta horregatik hitzaldian zehar, emaikuruan zehar, txegin dut, errelatu aldaketaz, gazten gana nola heldu, badago arazo supergarri bat dena, euskara ez dela heltzen gazten gana. Ikusten dugu, ikusten, nik ja ez, baina ikusten, gazteek ikusten dute, ikusten dugu euskara, ia oztopo bat bezala. Euskara, zite bat agabez dugu lanik lortuko, eskolan behartu daituzte euskaraz hitz egitera, eta hizkuntza hau zen nire egiten hizkuntza, baina nik orain YouTube erderaz ikusten dut, bideokoetan ingelesez aritzen naiz, eta justo horregatik bermatu behar dugu gehiago. Hor dago erronka eta hor dago eusukin duzun galdera ez. Egin behar duguna da euskera eguneratu eta euskarazko edukiak sortu, euskera normaltasunez hitz egin, erakustea hizkuntza dela. Euskera ez dela soilik nor eta idazlan bat lau akats ortografikoekin, baizik eta guztiona dela. Ez dakit. Bai, nik zuke esaten duzunen arire, bai ikusi dut bai nire inguruen, hori, gaur egungo gazteria, bai jaso dauela euskara teoria eta zera esan duzu moduen, eta gero momentu batetik aurrera, autokonstiente baten bierri zen dauela euskaraz bizial izeteko edo bentzet kontzientzia hartzeko euskararen gaiaren arira, ez dela ondo transmitidu edo hor zozer trunkatu dela edo bai iruditzen dute. Eta horregatik iruditzen dute importantea bai, lehen esan duzuen moduen, euskera bera balorez betetxie, ez dakizen balore, ez dakizen lan inbidan erakargarri, baina bai, balorez bete behar dugule euskara, autokonstiente hori alik eta gehienek egin alizeteko, eta hezkuntzak dekozen gabezitatik haratau, pertsona bakoitzak momentu puntual baten aukin aldauen hori, kontzientzia egoera horretan, balorez betetako proiektu batera batzeko aukera aukin bihorizetie egiten edita esan duzunek bai, oso ados. Neire, guztizadoz gaten nahi den guztiarekin, eta gustatu zait hori, Idurrek esan du motiboz betea dugula, eta hasi zaretzen momentu batan denak ez motiboak esaten, eta egia da askotan identitatea dela aurkitzen dugun motibo nagusia, baina identitate hori jantzi behar dugu baita ere edukiz, eta nik uste dut badugula aukera polita datorren mundu ilunez, honen aurrean ez, bai atzera begira, gu pixkat unitate didaktikoari gara memoria historikotik, eta nik uste dut importantea dela ez, nondi gatozten horren kontzientzia hartzea, eta adibidez feminismoan inguruan oso normalizatuta dugu ez, eskolare programa, mugimendu feministaren bultzadaz, lortu da eskolare programa sartzea eta eskoletan aplikatzen hastea. Euskararen inguruan orain dugu kriston konpleju pila eta ez gara ausartzen, zapaldu bezala agertzea eta planteatzera gure zapalkuntza eskoletan landu behar dugula. Eta gustatu zait baita ere autodefentsaren kontzeptua, eta uste dut hortan dugula kriston erronka. Ugari gara behintzat
hor unitate didaktiko baten bidez lehenengo pausak ematen saiatzen, eta gero beste hitzaldi bat probatu nahi dugu dokumental baten proiektzioa botatzea eta lantzea dinamika batekin instituto batean egingo dugu froga bat eta gero ateratzen den. Baina horti dugu kriston erronkan ikuste. Hezkuntzatik ikasleak motiboz betetzea edo janztea autodefentsa hortarako, alduntze hortarako, eta azkenen euskaldun identitate hori zapaldu bezala identifikatzeko eta beste zapalkuntzekin ere lotzeko. Zaila da, kriston lan pila dugu, baina nik uste dut hortik joan behar dela, ikusi behar dugula prozesua bezala, atzera begira eta aurrera begira. Datorren guzti homogeneizazio horren aurrean, denak berdinak, denak errentagarriak, denak horren aurrean erresistentzia modu bat dela eta beste mundu bat eraikitzeko bide bat dela gu geu izatea eta pixkat hortik gure hizkuntzan hitz egitea. Gauza asko esan ditut ez dut oso ordenatu, baina pixkat prozesu baten parte sentitzea transmitiu behar dugu. Galdera batean. Ni pixka bat, Porok planteatu duen lehenengo alderdia, oain dela, ez dakit, oain dela 40 urte dorrela, Zurriola ikastolan, gurasoak eta, egin zan planteamendu bat, baina adin bat zeukaten ikaslei eta horrela soziolinguistikako oinarri batzuk horrela ematea. Eta betetzen nion hori, ez kontratzen, izte egin nintzen zeintzu dira, gehien, entidadea esan edo, uztei ez bestea, nola, Xerreko. Eloia ez da, Uzei. bueno, eusen hor, berdin da, egon ziran, zeatika, trimestre batean edo horrela eskolak ematen, egon ziran, eskolak ibiltzen dira baita ere, normalizazioan arezko ikastan. Eloiarekoa? Eusko ikaskuntza. Xerreko. Emoen. Konkurso bat edo. Horain bero urte egin zan esperientziatze hori, eta gero utzi egin zan. Baina Porok esan duenan ustez oso importantea da. Esan edo lehenbiziko gauza gure ikasleek jakin balutena da, hezkuntza dagokionez, beren programaren barruan, lehenengo gauza da, euskara egora menduizatu batean baldin badago, ez dala, kasualidades, baizik eta lege batzuk funtzionatzen dutelako, eta hori, hortarako erostopak egon guzira, zeratik izango zigutean adoktrinatzen ari gerala eta horrela, eta modu inteligente batean egin barko litzake, zientifiko batean, alako modu batean, iuzet oso importanta da. Adin jakin batetik aurrera, oinarri batzuk edukitzen. Ez da nahikoa, baina hori oinarrizkoa da. Eta, ez da egite. Zate izuete, oin dela 40 urte, hori jarri zan, egin zan, hiru edo lau, bi trimestretan edo batean edo horrela, eta gero, utzi izan, baina ez gaizki funtzalako, eta ez da eta utzi izan. Eta, dira 40 urte, eta nire izan ez ditut esperientzaiek ezagutzen, eta hori, oinarrizkoa da, euki balute. Eta hortik handez dugu hori, eta hori lotu liteke pixka bat, lehen esan duguna frankismoaren asuntoarekin, ez da? Frankismoaren kontra mundu guztia zegoen, eta horren ikasleek baldin badakite zein dan hizkuntzen garapena eta horrela eta hori gutxienez izango dituzte, izango dute koño, ezke hizkuntza hori erakosten ari zaizkigunak eta horrela, onerako garapena bat deukidu, estatuak, sistemak, funtzio bat bete dute, eta gazte asko, ez danak, ez da gutxia hori, baina asko antisistema suposatzen dara momentu batean edo bestean direla eta antizea horrela, eta orduan hori arma bat izango litzake. Arma hori ez da nahikoa izango, gaur egun oain eman dituzte estadistikak, eta orduan hori egin behar da. Nik uste egin behar da, egin behar da, eskoletan hori izartu. Arma hori eman gazte. Jakin dezaten, gero batzuek gehiago aterako dute hortik, baina batzuek seguru aterako dute. Eta gero, beste kontua daukaguna da, ez dakit,
gazteak ez dutela hitz egiten, gaur eman dituzte datuak, eta orduan inoiz baino gazte gehiago dakite euskera, ez da, ikasi dute. Hori lorpen oso importantea da. Oso importantea da, gertatzen dena hor konzeptua normalean, eta bero gaztelea jotzen dutela. Bai, giroa, ez da izertor bat, giroa zaparte beste komponente bat dago, eta hori oso zaila da soluzionatzen. Eta da, kompetentzia linguistikoarena, alegia. Ze distantzia daukan gazte batek, hizkuntza batetik bestera, eta distantzia da, kasu askotan da, astronomikoa. Osea, esan nahi dut, gazteleraz funtzionatzen duten, batek esan du, lehen ez dakit nola esan du, ez dutela pentsatu behar, eta horra. Orduan, ez dakit, hor ze gauzak egin daitezken, baina hori egin behar da, ez dakit, besteak beste, esan modu bat kompetentzia hartzeko hizkuntza guztietan, da, irakurtzea. Eta orduan, irakurtzaletasuna, esan nahi dut, nola ez dakit, esan nahi dut, baina, hortarako daukagu, ez dakit zenbat milioiko presupuestoa dauzkan zea bat, autonomia bat, edo zea bat, eta hortan jarri bat. Hori ez importantea. Hori problema oso handia da. Aparte, una pantailena eta globalizazioarena eta asunto guztiei. Baina kompetentzia linguistika da un problema. Bat baldin bada, ortopedikoa baldin bada hizkuntza batean, eta bestean atleta bat baldin bada, atleta, entre comillas, baina esan ere, funciona. Ez intelektualkeria o lo que sea, o bai edo ez, o lo que sea, bakoitza dana. Baina esan ere, izketa normalerako atletak, danak. Eguneko 87. Eta bestean ez, hori. Eta gero, koro gaipatu duen beste kontu bat baita ere, nazio hizkuntzaren eta horrela, eta nik igual beste alde batetik hartuko dut. Komentatu duzu galdera talde, azkarrik gode, galderetako bat izan da, haren diskursoan aldatu bat horrela, eta momentu batean aldatu izan bastante, eta nik uste jozala asko, eskubideen aldetik, hizkuntzezko, herritar bezala dauzkagun eskubideak eta horrela. Nik uste importantea dara, eta hortik jo behar dara. Baina nik uste abandonatu dara alderdi bat, nik uste dut, eta da, nazio eskubide bezala, alegia. Hemen, hizkuntza bat ditzen da, mendetan, koexistentzia noez, baina hizkuntza nagusi bezala. Hizkuntza hori izan dirgunen faktoren gatikan bera etorri da, faktori horiek ez dira inuzenteak izan, norbait sortu ditu, eta herri honek, herri bezala baita eskubidea dauka hizkuntza hori errekuperatzeko. Claro, bakarrikan herritar moduko eskubideekin eta horrela, esaten digute, erantzuten digute askotan. Bueno, ya te ponemos aquí el tío en la ventanilla, eta hoko esaten dugu, hori ez da nahikua, porque nahi dugu, baina ala ere segitzen du hizkuntza, eskubide individualera, eta individualera gutxiago, askor gutxiago. Eta bueno, ja bukatzen eta galdera bat egin da idurrei. Orain ofensiba bat etorri da judiziala, esan nahi dut, eta ez da, konseilu bat eta hortakan eta horrela, azkeneko oso grabea da. Oso grabea da motibo baten gatikan. Edonor momentu honetan legitimatuta dago, bere burua ikusten du, edozein prozesutan edorrela juizioa hartuteko eta irabazteko. Eta reputazioa nik ez dakit ondo egin duen, zehara jotzea, gora jotzea nola da, zehara tribunal espainikoa. Ez dakit ondo egin duen, porque ez que galduta daukagu berez ere, ez dut esaten zula egin da. Baina, esan ere, ofensiba bat, eta oso, baina bat. Orduan, edonor momentu honetan, edonor herritar bere eskubideak erabilita, jartzen du juizio bat edozein momentuetan, eta arrazera emango diote, eta gaude oso momentu peligrosoa. Oain arte zidan diskutitzen hizkuntza eskubideak, hizkuntza eskakizunak, apenas beti agondaz, baina incluso PP eta danak hasi mutita, nahiko asumituta zeugeta, hemen Donostiko udaletxean esote darako, inorkezu bururik altxatu apenas. Erantzun idurre. Bai, uste batera, ez... Ez ikusten mugimendurik, eta ez dakit. Bai, bueno, uste dut ari dara pixkanaka artikulatzen eta kontseilua ere alegin horretan ari da. Egia da, gertatzen ari dana oso larria da. Lehen aipatu dut, nolabait 22ko euskararen lege hori bertan bera uzten du, ari gara esaten gainera ura aspalditik, ez, iaia biaburutik ez zela aski, eta orain 40 urteren ondoren ura ere atzera, desera ikitzen ari zaigu. Horren aurrean egia da, oso importantea dela,
euskalgintzak erreakzionatzea. Gu ari gara horren lanketa bat egin nahian, nahi dugu nolabait iraunkor xamarra edo sendo xamarra izatea erreakzio hori. Hortarako oso importantea ikusten dugu nolabait eragile askoren batasun batetik aritzea. Hortan ari gara, pixka bat, nabizi, isileko lanak egin behar izaten dira, gero jende aurrera ekartzeko. Egia da horrekin batera ari garela protokolo bat lantzen, tokian toki nolabait bertako euskalgintzari tresnak erraztuta emateko gertatzen denean erreakzionatzeko gaitasuna eduki dezan. Hor gertatu dena da, hasiera ematen zuela, udal administrazioetan joko zuela, baina ikusten ari gara hori baino gorago datorrela. Orduan, abiaburuko tokian tokiko protokolo horrek dauzka bere gertutea, baina dauka bere muga ere ez da. Sindikatuetatik ere, gehiengo sindikaletik, ari gara ikusten mugimendu batzuk, nire ustez interesgarriak direnak, norantzko honean doazenak, baina haien adostasun bidea eurek egin behar dute euskalgintzatik eta kontseilutik eskatzen diguten truke horretan esaten diago bai mesedez eta batera, baina gero eurak eragile autonomoak dira sindikatuak eta badituzte beraien erritmoa, beraien egiteko gaitasuna eta hori guztia. Eta orokorrean egia da batetik hone guztiak autogobernuaren ideia, autonomia erkidegoak autogobernuaren ideia bera jartzen duela auzitan, hori eta orduan bestelako erantzun batzuk ere eskatzen ditut, alde horretatik burujabetzaren aldeko mugimenduak ere nolabait visualizatzeko balia dezake, eta lege esparrura etorrita hor badago agian beste salto bat egiteko aitzakia izan daiteke, baldin eta itun sozial eta politiko hori gauzatuko balitz, eta da orain arteko hizkuntz eskakizunen sistema hori baliogabetzen badigute, behar bada hizkuntz eskakizunetik haragoko lege sistema ezartzeko momentua iritsi da. Hau da, Katalunian eta Galizian, Galiziera eta gaztelera jakitea ezinbestekoak dira administrazio publikoan aritzeko, edo Katalunian gauza bera gertatzen da, ezta? Hemen salbuespena da alde horretatik, behar bada orduan iritsi da jauzia egiteko momentua. Inkesta soziolinguistikora bagoaz eta nolabait jaurlaritzaren emanuz egineko inkesta da, onespen hori dauka. Autonomia erkidegoko 4 herritarretatik 3 uste du, pentsatzen du, administrazio publikoan lan egiteko euskaraz jakin behar dela. Hizkuntza jakin behar dela. Hori da, euskara ere jakin behar dela. Bestea, ez da pentsatzen dugula, beste derrigorrezkoa da. Esan edo, daukagun zoruarekin, zoru estatalarekin eta lege zoruarekin, eta gainera Uriazpiko sententziak hori azpimarratzen du, berariaz. Konstituzioak ezartzen duen, hizkuntza arloan ezartzen duen beharkizun bakarra gaztelera jakitekoa da, obligazio hori ezartzen du. Hau da, hor dago sententzia horren gakoa. Orduan, baina Katalunian eta Galizian badute beharkizun hori legez ezarria. Beraz, behar bada, jauzi hori egiteko garaia da, eta nolabait hor presioa egiteko garaia. Hemengi ekarpen zeuden, 9:25 gutxi dira, hitzematen behar zuten laburra egingo dezutela bestela ezin dugu asko luzatu. Nito, zuretzat. Hanik, ez dakit errelato izango den, baina nik uste gure historiatik ikazin beharra dagoela. Adibidez, ni sartu nintzenean zehazkan filosofia irakasle duela demagun 25 urte, esaten zuten frantsesez eman behar nula, esan duen euskaraz emango nula, nahiz eta gero frantsesa pasa behar azterketa. Orduan hasi izan borroka, frantsesa izan beharrean azterketa euskaraz egiteko. Esaten dut duela 22 urte. Gero, gure seme alabak ikasi zuten antxe, eta gauza bera egin zuten, borrokatu zuten,
hain zuzen ere, euskeraz pasa izateko azterketa. Brebeta oso gauza gutxi izango da, basoa falta da, baina azkenean lortu da, gure historiatik ikasi behar dugu. Eta hori nola lortu da? Jendea kontzientziatuta egon delako, euskaldun asko edo gutxi egongo dira, baina behar duguna dira euskaldun kontzientziatuak. Eta hortarako Euskal Herrian euskaraz eta denok egiten dugu lana, baita gure elkarteak ere egiten duen bere apurrean eta bere motxian egiten duen lana, funtsezkoa da. Kontzientzia landu beharra dago, euskaldun kontzientzia, eta hortik etorriko da konfrontazioa, eta hortik etorriko dira direnak. Osea, bestela segituko dugu beti bezala. Orduan, historiak ikas dezagun, brebeta ikasi dugu, ze gauza txikia da, baina hori da bidea, ikuste gure gutxia. Hildo beretik, noa. Hemen egon diren interbentzioekin, baina lehenengotik puntualizazio txiki bat bilbotarra ez da nola duzun izena. Javi. Bueno, nik uste dut ez dela erabat eguneko egunean egia, abertzalea, berdin, euskaltzalea, berdin abertzalea. Gaur bertan Euskal Irratian hitz egin du Felipe Juaristi, zure herrikoa. Eta egin du, bere poesiaren ekarpena, liburu baten aurkezpena, biritxi buruzko zea bat egingo duela, historia bat idatziko duela, ez da bada izan, sobekoa da. Eta hori bezala beste jende gehiago dago. Minoria bada, baina existitzen du. Existitzen du, abertzalea ez den euskaltzalea. Nik egin dut ekarpen hori, ziren. Igual ez du dela batzen. Segituko hori puntualizazio bat. Zu miran esan duzu, hemen gero beste interbentzioetan esan gauze bera, ideologizazioa. Euskararen irakaskuntza libre naiz bizitzaren erdia, bai? Eta hasieran, ondana urte desente, normala zen, euskararen irakaskuntzarekin batea orain fito aipatu duen bezala, beste edukiak ere sartzea, alegia, gure nortasunaren edukiak direnak edo konsideratzen ditugunak. Lehenko astean egon zen, martxoaren zazpian, itzaldi ban aparate antolatuta, Federico Krubini buruz, okendo. Batetik gen, orain hamen gazteko adela desentea dago, gazterik ez zegoen da bestetik, inor ez daki nor izan den Federico Krubini. Zu pentsa, zer txikia den, gurea, eta horrelako persona jakintzu bat, horrelako ekarpena egin diuna herri hori, inork ez ezautzea, hori ez da kasualidadea. Euskararen irakaskuntzari beri garenean, urte askotan edukia bat ez, eduki desente klaseratzen genituen, bertsolaritzari buruz, historiari buruz, eta bar. Iritsi zen momento bat, justu izango zen gainera Eusko Jaurlaritzak jarri zituenean hizkuntza eskakizunak eta bat. Eta sortu zen administraziotik batez ere, pentsamendu bat, pentsamendu bat ez, agindua zen. Esanaz, ez zela ideologizatu behar euskera. Eta ideologizazio guztiak kendu behar zela, euskera jarri behar zela instrumentala, hau da. Euskera irakatzi behar genuela instrumento bat balitz bezala, eta punto eta beste guztia ezabatu behar genuela gure jardunetik. Hori administraziotik etorri zen, eta gainea zigorrak ere etorri zen, baldintza horien betetzen ez zituzten entzat. Eta hori frogatzerik badago. Horrez aparte, badu kontseiluak, kontseiluan ezautzen dut pixka, badu kontseiluak, oindala urte batzuk hasi zen kurrikuluna. Ez dakit nola dagoen, ni pentsatzen dut kurrikulunaren idea hori, jende askoren artean landutakoa dela, eta hor dagoela ez dakit nun aparkatuta, eta hori ere lotzatuta edo baztertuta edo ez dakit zer dagoen. Ez dakit nola dagoen, zuk esplikatzen badiazu, nik ez dut ikusi aspaldian kurrikulun horrekin zer egin den, eta kurrikulun hori zen, hasiera batean, euskerarekin batea irakatziko zena, ikastetxe guztietan, euskaltegi guztietan, eta bar, eta ez dakit nola dagoen, hori zeia, punto. Bai, ez kurrikulunarena aipatze erantzuteko justu autonomia erkidegoan berriro ere hezkuntza legearen eztabaida berriro datorren honetan justu
kontseiluak egin duen ekarpenetako bat da, batetik finkatu du hizkuntzaren ikuspegitik, kontseiluaren ikuspegitik zein beharko luken gutxienekoa, eta ikasteredu orokortu eta inklusiboa deitu diogu, nolabait eredu inmersio eredu orokortuari, ez? Uste dugu hizkuntzen ereduen izuzen ere eredua gainditzeko garaia dela, eta euskarak izan behar duela irakaskuntza hizkuntza eskolaratzen diren ume guztientzat. Noski, nolabait lotuta tokian tokiko errealitatetara eta bere baitan bilduta kontseilu aspalditik esaten ari dena euskara gutxien duenari gehiago eman behar zaiola eta baliabideak hor jarri behar direla. Horrekin batera, badauka beste oinarri bat, guk hezkuntza arloan egindako proposamenak eta kurrikulumaren ildotik doa. Hain zuzen ere, hizkuntzek zentzu bat behar dutela, mundu erreferentzial bat eduki behar dutela, ulertuak izan daitezen. Eta hor, euskal kulturaren transmisioak badaukala funtzio handi bat. Adibide bat jartzearen eta pixkat lotuko detelen Javik aipatu duen gauza batekin Bueltaian bizi gara, ezta? Eta gure alabak han zehazkan ikasten du. Berarentzako frantsesa erabat hizkuntza arrotza da, eta Hendaian eskolaratzen diren, gaur egun Hendaian eskolaratzen diren umeen ehuneko 60-70% frantsesa oso hizkuntza arrotza da. Guztiek bukatzen dute beren eskolatze prozesua frantsesez oso ondo moldatuz, sekulako gainera oso modu disiplinatua da hizkuntza irakastekoa, hau da Victor Hugo, autore klasiko guztiak ematen dituzte 18. mendeko frantses eredua ikasten dute 19. mendekoa, hizkuntzaren lanketa oso sakon bat egiten dute, eta inorrezta ateratzen inposatu zaiola esanez, eta inorrezta ateratzen ez dakit, halako deserosotasunarekin. Hain zuzen ere hizkuntza horren kontestu bat daukalako, eta kontestu hori landu egiten delako eskolan. Eskolaren funtzioaren barruan sartzen delako. Orduan, uste dut EAeko hezkuntza sistemari hori falta zaiola, benetan, helburu hori, hau da, benetan jendea euskaraz jabetzeko bidean jartzeko helburu hori bete dadin. Hau da, kurrikulumaren garapen hori. Bueno, eta hori bestez amaituko dugu. Aipatu denez, aurra soziolinguistikoki formatu beharra proposatzen dut denok etengabeko formakuntza beharrezkoa dela, etengabe ideia berriakin gure ideiak aberaztu beharra, eta bezute aurkietan laberik atera berri den lanoteko elkarrezketa Iñaki Jurebaso soziolinguistarekin dela tipo brillante bat, egon dena 8 urte Euskal Herriko datu soziolinguistiko guztiak aztertzen eta berri interpretatzen, eta irakurketa potente berri asko plazaratzen ditut artean, hemen aipatu diren ideia batzuekin kontra jartzen diren euskaldunok ez diogula bizkarra ematen gure hizkuntzari. Gu bizi garela korrontearen aurka, baina nabarmen eta gehiengoa, arnasgunetan bizi da euneko txiki bat, baina beste gehiengoa bizi gara gune erlatunetan etengabeko gure bizitza da borroka bat, eta berak kalkulo matematiko arabera kalkulatu du inkluso esaten gur eroso zaiguna, baina asko zaiago hitz egiten dugula horretik euskera. Inkluso badagoela jende bat, erderaz asko zobeto hitz egin den, euskerarekin tematzen dena bere bilobarekin eta ez dakit zeinekin da. Eta hori dela gure indargunea, dela gure motivazio politikoa, kontua da, bizi garela ingurune baten gure aurka data horrena. Bai pantaiak, bai ingurunea eta bai. Orduan besterik gabe gonbidapen hori irakurtzeko. Bueno, hori txalo bat, argia oparitu dituzuelako.
gogoratzeko ostiral honetan izakatea dagoela Orenetatik Donostira, Maikaterretatik Amabiteretara, plaza berrian kedada dagoela euskera batzuari gorazarre egiteko eta bertan Txillardegik ukizuen rola azpimarratuz Koldo Mitxelena eta Udal Liburutegi okozulgo dira, ez? Koldo Mitxelena eta Udal Liburutegia eskatzeko izenik ez duen Udal Liburutegiak eraman ezala Txillardegien izena, hori bestetik, eta azkenik txalo bat mesedez maietan fokatzea.